Kaixo denoi! Bueno, zemu zabete, espero dut pixka bat zoriontxugok izatea, zeia kalera irten gaitezke pixkat. Bueno, ni behintzat asko zoriontxugo naiz. Gaurko dantza etxean saioa azkenekoa izango danez, pentsatu dut koreografia txikitxo bat egitea elkarrekin. Izango ditu koreografia honek zati batzuk egingo ditugunak denok mugimendu berdinekin, eta beste batzuk izango dira mugimendu libreak, bai? Orduan, koreografia hori egiteko behar dugu zapi bat, hobe gutxi pixatzen duen zapi bat, arina, mugitzeko erresa dena, bale? Baina, bueno, edozeinek balio du. Eta, bueno, hori, mugimendu librea izango da, esaten duenean bizi nahi du libre, bai? Orduan, momentu horietan bakoitzak egingo nahi duna. Mugimendu aske izango da, improvisazioa, momentuan ateratzen zaiguna, dena balio du, min hartu gabe hori bai, eta, bueno, disfrutatu. Eta, bueno, bakoitzak ere bere mugimenduekin koreografia ezberdin bat sortu nahi badu, perfecto. Eta, bueno, gozatzea bakarri falta zaigun, bai? Orduan, prestatuko egu zapia, eta jarriko gehala. Zuek, nahi bat ez zutik hasi, ni hasiko naiz horrela, gertuago egoteko zuen gandikan, edo bestela, hori makurtuta ni bezala, bai? Hasiko geha horrela, begia bakarrik ikusten, hau zapi hau transparentea da, baina, bueno, ez bada transparentea ere balio du. Bale, orduan musika jarriko dut, hasiko geha. Begirada bat kalean, bitzi txusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basatinotik. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legetik
hau izan da gaurko dantza etxean saioa. Espero dut asko gozatu izana, nik pila bat gozatu dut zuekin dantzan. Eta bueno, espero dut denok oso ondo segitzea, zorontxoak izatea eta dantza jarraitzea. Muxu eta besarka handi bat denoi. Aio!